Josean Morlezin naiz, Arte Edaren Fakultateko irakaslea eta Laida ikerketa taldearen partaidea. Baita ere, Oxford Unibertsitateko Oxford Comics Network komiki ikerketa sarean parte hartzen dut eta beste bi kiderekin batera aurten argitalpen bat egin dugu. Argitalpen hori komikien ikerketen hastapenen inguruan egin dugu eta interesgarria iruditu zaigu baita ere komiki formatua erabiltzea gida hori egiterako orduan. Egileok hiru unibertsitate ezberdinetan lan egiten dugun arren, marrazkiaren bitartez komikian bertan elkartzeko aukera izan dugu. Baita ere, komikiaren sorkuntza prozesuan izan ditugun elkarrizketak hemen islatzeko aukera izan dugu eta irakurleak eduki horiek irakurtzeko eta ikusteko aukera izango du.